Kristorekin guk fede bera, bakaio bera, bera jainkoa, jaure jauna guztion aita. Gorputz batean zati asko bihotzez bat, espiritua bat eman digu jainkoak. Hargatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bakaio bera, bera jainkoa, jaure jauna guztion aita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuegin, arratzaldeon zenide maiteok, gaur Elizan Santo Domingo Guzman apaiza ospatzen dugu. Beraren laguntza, bitartekaritza eskatzen diogu, eta eskatzen diogu lagungaitzan eukaristionetan behar den bezala prestatzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Lagun dezaiola jaunak zeure Elizari, Domingo Guzman santuak bere merezimenduen eta irakazpen bidez, eta zeure egiaren predikari miragarria izan zena, izan dadila geure laguntzaile bere otoitz zutsuaz. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arraga bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik, ara, badator dio jaunak, Israel herriarekin eta Juda herriarekin itun berria egingo dudan garaia. Ez da izango Egiptotik ateratzeko eskutik hartu nituenean, haien arbasoekin egin nuena bezalakoa. Haiek hautsi egin baitzuten ere ituna. Ni haien nagusia izan arren, dio jaunak. Ona hemen etorkizunean Israelekin egingo dudan ituna, dio jaunak. Barruan ezarriko diet neure legea eta bihotzean idatziko. Ni haien jainkoa izango naiz eta haiek nere herri izango dira. Ez dute elkarri irakatsi beharrik izango, ezagutu jauna esanez. Denek txiki naiz handi ezagutuko bainaute, dio jaunak. Barkatu egiten baitiet gaiztakeria, eta haien pekaturik ez dut gehiago gogoan izango. Jaunak esana. Biozgarbia jainko, zor ezazu neregan. Biozgarbia jainko, zor ezazu neregan. Ene jainko, sortu biozgarbia nigan, berritu arnaza sendoa nere barnean. Ez nazazu bota zeure aurretik, ezkendu neri zeure arnaza santua. Biozgarbia jainko, zor ezazu neregan. Postu nazazu berriro zeure salbamenaz, sendo nazazu zeure arnaza oparoaz. Erakutsiko dizkiet gaiztoei zure bideak, eta zugana bihurtuko dira pekatariak. Biozgarbia jainko, zor ezazu neregan. Sakrifizioak ez dituzu atsegin, erreoparia eskainiko banizu,
ez zenuke onartuko. Damuz hautsiriko espiritua da, jainkoak nahi duen sakrifizioa. Zuk ez duzu gutxi esten ene jainko, bihotz hautsia eta humildua. Bihotz garbia jainko, zor ezazu neregan. Aleluia, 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 aleluia. Zu Pedro zara arkaitza, arkaitz horren gainean eraikiko dut nik neure eliza. Eta erioaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek Filiporen Zesareara iritsi zenean galdera hau egin zien ikaslei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak. Haiek erantzun batzuek Joan batailatzailea dela. Beste batzuek Elias, beste Jeremias, edo profetaren bat. Jesusek orduan eta zuek nor naizela diozue. Simon Pedrok erantzun zuen zu Mesias zara, jainko biziaren semea. Orduan Jesusek esan zion, zorionekoa zu, Simon, Jonasen semea, hori ez baitizu ezur mamizko inork agertu, zeruko nire aitak baizik. Eta hau diozut nik, zu Pedro zara, arkaitza. Arkaitz horren gainean eraikiko dut nik neure eliza. Eta erioaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Zeruetako erreinuko giltzak emango dizkizut, zuk mundu honetan lotua, zeruan ere lotua izango da. Eta zuk mundu honetan askatua, zeruan ere askatua. Orduan bera Mesia zela inori ez izateko agindu zien Jesusek ikaslei. Une hartatik hasi zen Jesus ikaslei azaltzen beharrezkoa zela bera Jerusalemera igotzea. Eta han asko sufritu beharra zuela apaiz buruen eta lege maixuen aldetik. Hile egingo zutela eta 3 egunean buruan piztuko zela. Orduan Pedro, Jesus aparte harturik, gogorrer egiten hasi zitzaion. Inola ere ez, jauna, ez zaizu horrelakorik gertatuko. Baina Jesusek itzulirik esan zion Pedrori, alde niren ondotik Satanaz, oztopo zara niretzat. Zure asmoak ez baitira jangoikoarenak, gizakiarenak baizik. Jaunak, esana? Eskerrak zuri, jauna. Zu zara Pedro arkaitza, eta arkaitz horren gainean eraikiko dut nik neure eliza. Evangelio honekin Jesusek alde batetik adierazi nahi digu apostoluen oinarritan eraikitzen duela berak Jesus bere eliza. Askotan aitzen dugu edo batzutan aitzen dugu pentsamendu hau ez dauka ez bururik ez hankarik. Jangoikoak ez zuela nahi eliza eraiki. Eta hori ez da egia. Gure jangoikoak Jesus berak gaurko egunez esaten du Pedro zure gainean nire eliza eraikiko dut. Nire eliza eraikiko dut. Eta horrek lasai uzten gaitu. Zergatik?
badakigulako Eliza jangoikoarena dala eta berak eramaten duela. Eta bestalde, bigarrengo puntua azpimarratzeko, ikusten dugu Jesus nola pixkanaka adierazten dien apostoluei Jerusalemera joan beharra duela, harrapatu egingo dutela, eta 3. egunean hil egingo dutela. Pixkanaka adierazten juten da. Eta askotan guk nahi izaten dugu Jesusek guri hitzeitea eta dana esatea bapatean. Eta ulertu beharra daukagu eta barnetu beharra daukagu, barruran sartu beharra daukagu, hauxe, gure denborak ez direla bere denborak, edo bere denborak ez direla gure denborak. Beraz, gure nahia askotan Jesusek gaur esaten duen bezala, Pedrori esaten dio, zure asmoak ez dira jangoikoarenak, gure asmoak askotan ez dira jangoikoarenak. Eta nahi izaten dugu gure asmoak egitean, bai Elizan eta bai edozein lekutan. Eta horrekin askotan burrukan gabiltz geure barruan. Utzi dezagun gure jangoikoak gure barruan egiten eta bizi gaitezen beraren ganako confianzas. Decía que hoy Jesús nos afirma aquello que de vez en cuando solemos escuchar en la iglesia, que la iglesia está hecha por los apóstoles. Y Jesucristo hoy le dice a Pedro, al apóstol Pedro, tú eres la piedra y sobre ti edificaré mi iglesia. Jesucristo ya tenía en mente dejarnos su iglesia, no nuestra iglesia, su iglesia. Es verdad que nos la ha dejado para que nosotros vivamos en ella, celebremos en ella y seamos uno en ella, pero es su iglesia. Dejemos ya el afán de posesión de nuestras ideologías propias y querer plantarlas aquí, en su iglesia. A Lutero no le gustaba la iglesia católica y fundó su iglesia. Y así un montón, John Smith, tal. Entonces, no vayamos a la iglesia con nuestras ideologías, hay que hacer esto, hay que hacer esto, hay que hacer esto. Se puede proponer, claro. Estoy hablando a nivel de ideas, no de cosas, a nivel de ideas. Esto es así. Pues no voy a decir ninguna barbaridad, pero ya sabéis a lo que me refiero, ¿no? Entonces, vamos a la iglesia para disfrutar de Él, de lo que Él nos regala. La iglesia es nuestra madre. Y muchas veces utilizamos a la iglesia en vez de vivir en la iglesia. La utilizamos. Los creyentes también, y la gente que no está en la iglesia, mucho más. Se utiliza la iglesia. Y cuando se utiliza la iglesia, estamos utilizando al mismo Jesucristo para nuestro beneficio. Acordaros que Jesús le dice a Santa María Magdalena, no me netangere, no me agarres, no me poseas, no soy tuyo. Cristo no se puede agarrar por nadie, no se deja agarrar por nadie. Pues vivamos el pertenecer a la iglesia como un don, no como una conquista de querer imponer mis cosas, que no, como un don de vivir nuestra fe en comunidad y vivir nuestra fe en lo más bonito que nos ha dejado el Señor, en la iglesia y en sus sacramentos. Zenideok, egin zaizkigun otoitz Jesusengana erakartzen gaituen jangoikoari.
Eliz elkarte osoa bere zatik eta hutsegite haundikeri eta bekatuak gainditurik, zuretzat eskaintza garbi eta herri atsegingarri izan dadin. Eska dezaiegun jaunari. Munduko hainbeste herri eta pertsonak menperatzen duten injustiziak, ondasuna gutxi batzuen esku egoteak edota agintarien jabe egiteak bazterturik, bakea eta bizikidetza nagusi daitezen, eska dezaiegun jaunari. Hautsiak dauden familiak berriz elkar daitezen, etxipenak harturik daudenei itxaropen izpia piztu dakien, bakardadean eta ezinean daudenek laguntzailea izan dezaten, eska dezaiegun jaunari. Jaunaren afaria ospatzen ari den elkarte hau, ahulezia eta desleialkeria guztietatik libraturik, zure nahia eta asmoa betetzen zaila dadin, eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau sengo zaigu betiko zorenaren ogi. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau sengo zaigu betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoez guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Entzun bihotzonez jauna, Domingo Santua lagundugula egiten dizkizugun otoitzak, sakrifizio honek indarrak, sendo ditzala zeure graziaren laguntzaz, fedearen alde lanean ari direnak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egokia da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Goretxia zara bai santuen batzarrean eta haien merezimenduak zaritzean, zeure doainak dituzu zaritzen. Jarraibide ematen diguzu haien bizitzan, parte haien batasunean, laguntza haien bidez, alakoen testigantzak indarturik, azkeneraino zuzen joka dezagun. Zuk agindutako borrokan eta haiekin batean iritsi simelduko ez den koroi ederra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Horregatik aingero eta goia aingeroekin eta zeru santuen batzar guztierekin batean, etengabe kantatzen dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jaura, zerudokak tenterik dauzka, zure diztika, osana zeru oienetan, benkatua, jaunaren izenean datorrena, osana zeru oienetan. Santu zera behi jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu gardoek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hiletan biztu zanela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzairekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean goretzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu getzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure gunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregitza, zurea gospena indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, ema Jesu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. Jaunaren pakea, bete izuekin, Eta zure espirituarekin. ema Jesue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, ema iguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez naiz inor zure etxean zartzeko. Baina ezazuiz bat eta zendatuko naiz. Ona bildotzez dira, egiazko gira, zerutik da, jaiko maitera, gure hartzainona, ta eginera, aita
etxia, jainko maitea. Maitatuko zaitut orain lurrean, gero maitatzeko zeru ederrean. Ona bildotzez dira, egiazko gira, zerutik da jaitxia, jainko maitea. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun zerutar sakramentuaz janaritu gaituzu jauna, Domingo Santuaren oroitzapen egun honetan. Bere buruaren ezkintza osoa egiten dizun zeure elizak, ardezala sakramentu honen fruitu salbagarria. Eta predikari ospetsu izan zenak lagun dezaigula bere otoitzari esker. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguzidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Agur, Jesusen ama, Virginia maitega, agur itxasoko izar, diztiratzailea. Agur zeruko egozki, poskitaz betea. Agur pekatarien, kaiata estalpeja. Agur pekatarien, kaiata estalpeja. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dijoa, zugan bizi nahi du. Birgin paregabea, bedenkan azazu, amanera, agur, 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 amanera, agur, agur, agur. Ezkerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bier elkar ikusten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.